Gizakion natura halakosea da. Inori ez zaio gustatzen jendaurrean barregarri geratzea. Baina, hankasartzea beste norbaitena denean, orduan oso divertigarria iruditzen zaigu. Besteren lepora barre egitea gustuko duzuenok, ezagutuko duzue honezkero failblog.org. Irakurleek elikatzen duten webgune honetan, era guztietako errore, akats eta hankasartze barregarriak ikus ditzakegu. Itzulpen eskasak, etxean grabatutako bideo klasikoak, istripuak, despisteak, kolpeak, hoiei guztiei fail deitzen diete ingelesez. Baina ez pentsa, fail hoiekin batera, win izenekoak ere aurki ditzakegu webgune honetan. Aparteko trebetasuna duten lagunen balentriak, ateraldi xelebreak, ideia bikainak, kontua ez baita beti besteren kontura barre egitea.